San Fermin bereziak, Irribarren San Ferminak, koloren San Ferminak, askatasunaren San Ferminak, aldaketaren San Ferminak, joder! Ahotsa.infotik txoko eta ekintza guztietan egoten saiatuko gara, baina ez duguna galduko txupinazoa da, Udal Plaza koloretsua, egurre! Zer egiten dute iruindarrek ustaiaren seian? Indarrak hartzen dituzte, datozen egunetarako hamaiketako potente bat hartuz. Azkaren San Fermin. Zertan nabarituko dut. Nia nabarituko dut. Ez dut horren esperoan dago. Gizu hori. Bajai ere du guztia, baina hamaiketakoa ez. Eta ze espero dozu hamaiketakotik aurrera San Fermin hauetan? Parranda, giro ona eta aldarrikapena. A ver, ¿habéis cambiado de menú vosotros con los San Fermín el cambio? Tortilla española. Aquí estamos echando un poquito de carne ahí al asador para calentar, para pillar un poquito de base y nada, almorzando aquí pues unos cuantos amigos, nos solemos juntar aquí todos los años. ¿Qué esperas? ¡Pasarlo bien! Me espero pues pasármelo de puta madre y comprar un pedo de la olla. A tope. Porque como nos deje la familia, el trabajo y la mujer. Este año el ayunta parece que va a ser más permisivo con algunas cosas. No sé, yo siempre he hecho fiestas a tope y la política de fútbol. ¡Kaixo, kaixo! No lo habéis ido a dicho eso, sí. Aldaketaren San Fermin. A primeran, aldaketaren aquí estanda, primeran, ¿eh? Disfrutatu beharko ditugu a tope. Ba, hemen barraren beste aldean lanean urtero bezala, baina bueno, parrandaren bat ere egin beharko dugu. Para ser espectaculares, todo el día de fiesta. ¡Hola, San Fermin! ¡Hola! Eta horko maian, hamaiketakoan eserita gendela, bapatean, sortzi maromo pasaria eta erdi-erdian maia alkate hoia. Eta harrapatu dugu. Maia, como vas a vivir los San Fermines este año? Pues como casi siempre, un poco más tranquilo, supongo. Más tranquilo. En algo cambiará. Bueno, a disfrutar con la familia y a pasarlo bien. Bueno, hau bukatu da, bakarrik jende guztia txupina zora joan da, beraz, gu ere adutza joango gara. Opa, Peña, infozazpin baditzera bat ozaiba, eh? Horain, Majaris de la Sornaren elkarrizketa, entzun. Bueno, Majaris, que usted vino a Euskal Herria y se encontró en tierra hostil. Ha sido testigo de muchas vulneraciones de derechos humanos. ¿Qué ha visto en todo ese tiempo? ¿De qué ha sido testigo? Sobre todo lo que ha dicho usted, vulneraciones de derechos humanos a diario prácticamente. Y luego, sobre todo, lo que más me llamó la atención es escuchar a los medios españoles hablar de presos políticos, ¿no? Refiriéndose a presos venezolanos, cuando aquí hay lo que hay, ¿no? Hasta hace el otro día hubo ahí. Semana sí, semana no, hay un juicio por causas políticas y gente que está siendo juzgada por sus ideas. ¿Y qué repercusión han tenido sus reportajes por Venezuela? Pues la verdad que bastante más de la que esperaba. Ajá. Gastronómicamente hablando también le quería preguntar, porque hay un choque de culturas, es bien diferente la comida en Venezuela, aquí en Euskal Herria. ¿Con qué plato se quedaría de Nafarroa o de Euskal Herria? ¿Y con qué bebida? No sé, el calimocho igual le ha gustado mucho. A mí me encantan los fritos y los marianitos. Eso es lo mejor. Ya sabe mucho. Bueno, eguna ondo hasteko, hiru emakume derrekin hemen, galderatxo bat egingo diegu, besterik ez, aldaketaren San Ferminak, San Fermin historikoak. Bueno, guraldi aldatzea aparte, ze beste erabaki hartu duzue, politikariek? Bueno, ba, aldaketa eta erabaki potoloena niretzat eta importantena da, ez festak, ez egitea herritarrekin batera. Eta hori egin nahi dugu, hemendik aurrera hola lan egingo dugu, bai festetan eta bai udal gobernuan. Eta hori da,
kriston ilusioa aldaketa nabaitzen da kalean, bai ikusten da ere udaletxe barru. Eta nik animatu nahi dut jendea hori pues, disfrutatzera egun hauetan, ondo pasatzera eta lan egitera gurekin batera hemendik aurrera. Elkarbizitza eta respetu osoz, ez? Baina nola galdetzen zenuen zeintzuk dira edo aldaketaren San Ferminak, pues argi dago, ez? Hemendik ordu batzuetara txupinazo popularra, herritarra izango dela, hori nabarmendu nuke eta txupinazoarekin batera udalean egongo diren gonbidatuak, ez? Oso ezberdinak eta protagonista, txupinazoen protagonista bezala herritarrak protagonistak, hori izango da San Ferminaren lehendabiziko pauso. Bai, nik uste aldaketa jendeak lortu duela, jendeak bere botoakin lortu du, eta gu gera hoien ordezkari, baina beraiek badute oso barneratua aldaketa beraiena dela, eta nik uste hori San Ferminetan bizi-bizian ikusiko dela momentu guztietan. Bueno, eta herritar bezala, nun ikusi halko zaituztegu? Zalbar unia guetan. Edo non. Nekan bar minututara, gozaltzen. Eta ordu batera, udalean. Gero, pues, errean ez dago dago. Txupinazotik aparte, nire kasuan behintzat, ba kalean. Ez dago beste lekurik. Alde zarrean, ez? Gonen gara eta usut, pues, atera gabe gonen garela hor. Buenarekin batera. Eta betidanik egon garen moduan. Betidanik egon garen moduan. Orduan, zer gaztigoko duzu Twitterrera? Wow. Jardun batean lo gau pasaz, gaua luzatu indala, maiarekin tendido sombran, tatapen albarekin, tanuzi horiekin, edo zeak indik, kainero batetik egaten. Ba, bueno, Twitterrera igoko dugu lehendabiziko argazkia izango da dudari gabe, zera, balkoiarena, ez? Hori argazkia ez berdina. Eta hoy bai nabarituko dela aldaketa txiki bat. Ez dakit, San Fermina gauez saiak ikusten ditut aurten, ez? Urrengo unean badira gauza asko egiteko eta bueno, adinak ja ez dut permititzen. Ez dut ja. Horretan aldaketa ere barnean dago. Berriro errekuperatuko ditugu eguneko San Ferminak, ez? Aurra txikiekin opaten ginenean erraiotetara eta Esan behar da ere, ez? Pues, azken bi asteagotan oso gogorra izan da, kriston lan egin dugula, ez? Udaletxe barruan eta orain tokatzen zaiguna da, ez? Udaletxetik ateratzea eta jendearekin egotea. Eta nire ustez, argazki politena izango da lagunekin egotea eta adantxa egitea eta disfrutatzea. Oso ondo, ba, disfrutatu neskak eta gozatu. Azulek ere bai, eskerrik asko. Agur! Iruñako kaleetan hor da Sabino Kuadra. Apa, Sabino, egunon. Egunon, bai. Bueno, galderatxo bat. Zer moduz aldaketaren lehenengo San Fermin hauek, ze usai hartzen diogu egunari. Bueno, nik uste dut aurreko egunetan usaindu duguna ja mundiala zen. Orduan, gaurkoa, bueno, estanda egiteko zerbait izanen dela. Bihotzetatik sortua, eta adibidez jartzen dut, nire uste dute horrein 1978ko San Fermin txikitotan sortu zena, oso famatua dena, eta denona laona, holako zerbait sortuko dela, aldaketaren usaina, aldaketaren esplosioa, dena nahasia, jaia, bueno, aldaketa Greziatik ere, Greziatik etorri zaiguna, ba, dena nahasia, dena, zontakia, apai. Bueno, eta aldaketa guzti honen artean, hemen ikusten dugu Sabinok daraman kamiseta, beti gogoan eukiko ditugun 78ko San Fermin horiek, ez? Eta, bueno, aurten badirudi, Germanen omenaldira ere instituzioak eta Iruñako alkatea hurbilduko direla. Badira aldaketaren sintoma? Bai, jakina. Badaramak zago ja 37 urte hemen Iruñan ze gure leloarekin justizia egia eta ordaina aldarrikatzen eta beti udaletxeko ateak itxiak aurkitu ditugu. Eta lehenbizik aldiz eta a la primera gainera, osea, alkatearekin hitz egitea eta gonbidapen luzatzea ba, udala, ez bakar-bakarrik alkatea udala. Presen egoteko horre zea eguerdiko ekitaldian eta baietz borobila eta zuzena botatzea
hori guretzat izan zen mundiala, eh? Eta errekonozimendu hori izan ez duguna, aurten ere izatea, ez goizeko kontuetan eta arratsaldeko kontuetan eta hola, ba, guretzat oso importantea. Horrek esan nahi du, ateak irekia ditugula udaletxean gaurtik aurrera, ba, bueno, lehen komentatu dana, egia, justizia eta ordaina, bueno, lortzeko. Eta garai hartan egin zen poliziak, gobernuak, eusodeko gobernuak eginiko sarraskia, horren, bueno, horren inguruan justizia egia eta ordaina, hirugarren aldiz errepikatzen dut, ba, hori, lortuko dugu. Hori da, importa. Aurrera ba, eta egurre egunari. Esaten ari ginen aldaketaren Sanferminak iritsi direla eta ara udal balkoia, udaletxeko balkoia. Ya cuelga la bandera, la Ikurriña, la bandera de los vascos, pero de manera oficial, en el balcón del ayuntamiento. Kabitzen iruña honetan bai. Arnasa hartu dugu, baina, bueno, udal plaza inoiz bezala ikusi izan dugu. Bai. Polita eta lasaia, jaigiroa, hori da behar genuena. Jaigiroa eta Ikurriña defendatzeagatik ez izatea eskolpatua, ez etxilotua, ez erreprimitua. Hori haundia izan da, haundia izan da. Oso ondo, bueno, eta betiko lezen den brindisean, noizko azkeneko brindisa. Pues datorren urterako ni gati
batzuk izango balitz noski, baina egingo ditugu egin behar diren guztiak, eta egingo ditugu egin behar diren indar eta borroka guztiak, preso guztiak etxera ekarri arte. Hori zalantzarik ez. Oso onda, Maia, ba bueno, ba ondo pasa eta gustatu. Bai, ez daukatu dabe. Zuek ere bai. Eta zer moduz aldaketaren San Fermin hauetan? Eguraldi aldatu dute, politikoek aldatu duzue, ze aldaketa gehiago? Momentuz oso ongi. Primerako giroa, primerako eguraldia, ikurriña balkoian, gure belaunaldiak inoiz ikusi gabeko zerbait, eta momentuz oso pozik, jendea pozik, bazter gehiago. Bueno, eta badaude beste gauza batzuk aldatzen ez direnak, eta betiko lez hemen, brindisean. Noizko azkeneko brindisa? Ba, pentsatu nahiko nuke aurtengoa azkenekoa, izan beharko lukeela, baina bueno, behar den bitartean hementxe jarraituko dugu ospatzen, baina baita ere gogoan izanik gurekin batera ospatu ezin dutenak. Oso ondo, bueno, ba ondo pasa eta gozatu. Ba, berdin, ni esker. Bueno, ¿qué tal los Sanfermines del cambio, el cambio en general? Pues la gente ya ves que está feliz y contenta, ¿no? Estamos todos súper, bueno, pues va de que la normalidad al final es lo que toca, ¿no? El respetar lo que la gente lleva mil años pidiendo, que no es más que eso, más que expresarse con normalidad, y eso es lo que estamos viendo. Bueno, ¿se olía el ambiente ya desde Tafalla o...? Sí, la verdad que tenemos unas ganas también de que lleguen citas de Tafalla y de que la gente se... Bueno, pues al final Iruña siempre es una referencia, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que es algo bonito, emocionante, o sea que muchas ganas. Bueno, Batafaiako alkatea ere San Fermietan gozatzen. Hala ba, ondo pasa. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoz bukatu dugu, baina gogoratu parranda hasi besterik ez dela egin. O sea, que urrengoko egunetan parrandan aurkituko gaituzue, eta zuek ere ondo pasa, eta gora San Fermietan.